Tutorial honetan, hasitako erregistro batekin nola jarraitu ikasiko dugu. Horretarako, sartu irubebikoitz.vitoria-gasteiz.org/erregistro-elektronikoa helbidea. Hautatu, hasi den erregistro bat osatu aukera. Eta identifika zaitez zure ziurtagirin digitalarekin. Bukatu ez dituzun erregistroak ikusiko dituzu. Aukeratu jarraitu nahi duzun erregistroa. Behin barruan zaudela, zure erabiltzaileari eta egiteke duzun eskerari buruzko informazio guztia agertuko da. Bi kasu daude. Lehenengoa, agiririk erantsi ez baduzu. Erregistro berri bat hasteko prozesua bezalakoa izango da. Bide honetan nola egin kontatuko dizu. Bigarrengoa, dokumentazioa erantsi bazenuen. Hainbat aukera dituzu. Eskabidean edo hasierako idazkian aldaketak egin nahi badituzu, deskargatu eta sakatu abiarazte telematikoa. Editatutako eskaera igo eta dokumentazio osagarriak biltzen jarraitu ahal izango duzu. Eskabidean edo hasierako idazkian aldaketarik egin nahi ez baduzu, baina dokumentazio gehiago erantsi nahi baduzu, zoa zuzenean abiarazte telematikoa atalera. Kontuan izan, dokumentu osagarriek PDF formatua izan behar dute, eta ezin dutela 50 mega baina gehiago pisatu. Prozesua sinatu eta amaitzeko, hautatu, sinatu eta erregistratu. Berriro identifikatzeko eskatuko dizu. Eta ondoren, klik egin amaitu botoia. Egiaztagiria deskargatua izango duzu. Badaukagu. Ez baduzu amaitu botoia sakatzen, aurkeztu gabeko aldaketak egin daitezkeen erregistro bat izaten jarraituko duzu. Arazoren bat baduzu, 010 edo 945 11 11 00 telefonora deitu dezakezu.